Berriro ere, kirola eta dibertsioa nagusi izan dira RS udalekuen lehen astean. Asteburu honetan lehen txandari amaiera eman zaio. 52 ume inguruk astezinak izango diren egunetaz disfrutatzeko aukera izan dute Lekarozeko Nafar herrialdean. Bertan gaztetxoek, kirolekintzak, jokoak eta beste gauza asko egin dituzte. Gainera, adiskidetasuna, errespetua edo autonomia bezalako baloreak ere oso nagusi izan dira. Bueno, ba, 50 aurrekin etorri gea. Adinak 8-12 tartekoak dira. Benjamin eta Lebinak dira. Anotatik etorri ginean astelen goizean, ja aste azkena da, ja egun batzuk daramazkigu hemen. Eta egia esan ba nahiko eguraldi ona egin digu. Real Sociedad Fundaziotik azkenian helburu nagusia da formatzea, beti realan helburua noski futbola izango da, eta horren barne sartzen ditugun gauzak, ba, azkenian da, ba, formakuntza, heziketa, bai etxean, bai ikastolan, bai klubetan ematen den formakuntza hori, ba, bueno, ba, aislatu hemen, ez? Futbolean, joku desberdinak egiten, saiatzen baloiarekin gehienak, bai jokoak eta bai jolasak, tartekatzen, eta hortarako egiten ditugu gune desberdinak eta gune desberdinoetan jorratzen ditugu ariketa desberdinak. Bai, egia esan oso ondo. Guk alberge batean gaude, albergean espazio zabala daude. Futbol zelai desente ditugu, futbol zalakoak, kiroldegia, gero belarrezko zelai handi bat, han ekintzan egite ditugu, baina futboleko entrenamenduak eta bar, etortzen gea herrira, eta hemen bertan egiten ditugu. Horretaz aparte ere bai, suerte dakagu, porque futbol zelaien onduan piztina dakagu. Eta entrenamendu ondoren, batzutan bai dakagu laukera piztina erakuteko. Ondo, futbolea ega jolazten nuen, gero arratxalean piztina dagoaz, eta bai, ondo. Lehenen galdia nietetzen izena, baina jende asko ja bigarren aldia edo gauzak eto dira. Horren egun gara bazkaltzea, gero piztinara eta ingo dugu altxorraren bila erretik handi. Bai, hori, ja hirugarren eguna da, ja martxan jarri geha, lehenengo eguna pixka kostatzen du, baina azkenean oso gustora, oso talde polita tokatu zaigu, dena jende euskalduna, kirol asko gustatzen zaigu, eta hor du nori bazkenean dena oso ondo ateatzea, kirol pila bat antolatu ditugu, ekintza ezberdin pila bat ere bai, oantxe piztina jungo geha, atzalden atxorraren bila antolatu dugu, eta hor du hori bereik taldetan banatuta, herri guztitik antzea, eta herriko jendearekin hartuta, eta galdera batzuk egin ez, eta beste proba batzuk antolatuta, bereiek hori altxorra bilatu behar dute gero gauian baita gaubela ezberdinak egiten ditugu, atzo tribelen ibili ginen, azkenean oso guztua galdera ezberdinak, probak, mimika eta denetatik egiten dugu. Azkenean oso ondo, hemen kriston futbol zera ipolita dakagu, oso ondo jolastu daiteke futbolian, onduan dakagu piztina, azkenean denak gertu hartu erpetxene bai dakagu belazia handi baten, ibiltzei ala futbolian ez ziala indiznikatzen, badmintonen, pinponen ere ibiltze geha, brileten, azkenean ekintza pila bat. Eta humiak ez dira indiznikatzen, oso guztua gure bai eta behaileke bai. Beti itxen dugu goizian eta arratzaldian entrenamendua, eta oso ondo pasatzen. Arratzaldian, egin behar dugu futbol lehenengo altxorra enbila erritik, eta gero futboleko txapelketa. Aupa Reala! A
aurten ere, giro bikaina eta kirola protagonista nagusiak izan dira Real Sociedad Fundazioak antolatzen duen udako ekintza honetan. Aurrera tu, gehiago, gerturatzen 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 gehiago, ger